Olentzero! Itxoi segundo bat, Zetan zabiz ba? Hemen, jostailu probetan. Oparizak kajatik ataraten zabiz. Ia opari apurtu neku noke nukotu zela humirik. Hori bestako meni baina... Hori, probatu dira, baten batzuk. Bai, ondo probabir dira, baina zentrean birgara, Ez daukagu denporariko lan, pinpan galtzeko, Badakizu ze egundan gaur. Bueno, az esageratu baino gasto gata da. Olentzero, abenduak 18 da gaur da ondik, erregaluak preparabarit daukaguz. Abenduak 18, hainbeste denpora etxean sartuta. Segin behar dugu, opariakin. Bueno, ia, tranquil jungo araia, tranquil. Zer ritokaten jako? Bizkaian gabiz ez da. Leioa, lemona, lemoniz, lekitxo. Osta, lekitxo. Lekitxo, zelako herripolitxa, Eta lekitxarrak, zelako ondo portaten dizen, Bueno, dena besta egizea, Baina gehien guapai. Oso zintzua tiraz. Eta zelako posik egoten diren ikusten gaituenean. Baina pena aurten ezin jogu alkar ikusi. Pena handizia ez da euren musutxuak hartu, euren irrifarriak hartu. Baina, oparizak hartzen dabe zenian esango dabe. Honek, Olentzero eta Mari Domingin partez diraz. Eta zelako opari ederrak. Baina honako martxan ez dakipa ezer hartuko daben, Pilak ipini birdouz, da venga, dida, movimiento. Baina oraindik opari asko falta zaizki probatzeko. Okurri du bez, zibi gara, dana haringa itxez ez daukau denporarik. Eguna helduko jakuta. Zelako idea ona. Zer iruditzen zaizu ikatza eramatea danari? Ikatza! Baina hori txarto portaten dizenentzako da? Baina iketzazko sobra dalez bat danantzako ongo da sobran, orduan opairik enubiarik ez dugu. Ez dakipa, ikatza, asko zikintzen dago ikatzak, Ni pentsaten dut, hobeto oparizak. Zuk uste, baina ikatzak, baino gauza hobera horik ez dago. Gauza askotarako balio dut, eta hone jolastu guztiok banatuko behar dira. Listo, lekitxarrentzako oparizak. Eta Olentzero, hasiko gara eskutitzak irakurtzen. Gutunak, aurten gutunak itxi bota dago baina. Hone lekitxarra seguramente iketzan nahiko dabe. Aurten lekitxarraskok internetez bialdu da bezeuren kartak. Modernoa ape, nire interneten idearik ez duket. Modernuak eta artistak. Sekulako irudila bialdu gaitxuez. Hainbesterako beste izango, baina hasiko gara kartak irakurtzen. Bale, Olentzero. Hemen doia lelengua. Ia. Araia zatika, 6 urtetxu, eta oparirik ez dabela nahi izan dau. Danontzako postasuna eskatzen dau. Hori berba politxa da, Araia bai. Nik bai izan lekitxarra majuti zela. Araiak eskatu daben modura, postasun asko banatuko u danontzako. Eta behitxu zelako barrazkila bialdu gaitxu zen. Araia, bai artista, aurrengokoa. Helene Pereira, 4 urte besterik ez. Bere patinetea neba txikiari eman dio, eta orain berak behar du patinete eta baita lagunekin jolasteko mozorro bat. Gainera bere nebak pupu eta loren panpinak nahi ditu, eta kamioiak ere gustatzen zaizkiola dio. Gurasoak eta aitona amonek ez dakite zer eskatu, baina zerbait merezi dutela ere azaltzen du. Lasai, Helene, zerbait erungotzegu, baina tranqui, argazki darra boto dozute, horrek premio darrauko hau. Ai, Helene, potxola. Ia urrengokua, Jon Malas Etxebarria da. 6 urtetxu, pultzerak egitekoa, hokei meza, patinetea eta erroberak nahi ditu. Ia patinetia errobera barik ezin izangotzago oparitu. Ta ganera dino, erdipurdi portadala. Eskatutako oparituko dotzagu. Baina bakarrik urrengo urtian ondo portatia dela. Seguru baietz, eta orain, Jon eta Iker Etxanobe. 5 eta 3 urte, kamioi gondola bat eskatzen dute, eta biak oso ondo portatu dira diote. Sinestu egin beharko zai ez da?
Bai, ondo portaten dira zorrek. Eta hau bai, seguruenik. Danel Goitia, 9 urte. Bizikletia txiki gelditzu jatzu, Danel. Berri bat eskatu biko zuzta. Ai, ia asmatzen badugu kolorikin, Gari Barinka, 6 urte. Metralleta eta kotxe bat nahi ditu. Espero jostailuskoak izatea. Kotxearen modela ez du jarri, baina ezagutzen duenik gustoko zaion bat. Eta guri marrazki harro hautazko. Ez da izela kotxi, nik 600 bat padetuko ditzake. Bai, ikusgarritxa. Eta etxe berekua dan Mara Barainkape idatzi deuzku. 6 urte daukoz, eta zer eskatu dau, gitxarra bat, Barbie eta bere txakurtxoa, Barbie eta unikornioa, eta Barbie zirena nahi ditxuz. Oi bala, zenba Barbie, nozartuko zuzorre dan, apa? Mikel Ibarloza, honek ere 6 urte. Breibes estadioa, tableta eta patinete bat nahi ditu. Baina lasai egoteko dio. Dena ezin badiogu eraman, urte betetzean eskatuko duela eta. Aleginduko gara eruten, espadain urte betetzen eromiko dutuz. Eta bere anaia dan Joni Barlozape idatzi deuzku. 4 urte daukoz, eta honepe, Beyblade estadizua eta patinetia nahi ditxuz. Xuan Garitagoitia, 8 urte eta FIFA 21 nahi du. Ordenagailu eramangarria, gurasoentzat eta txakurrarentzat ere opariak. Apuntatuta. Ia hurrengua. Unas Azpiarte. Ui, urtetxu bidaukoz Unasek. Kotxe elektrikua, puzliak, pizarra eta kolorinak. Zenba gauza! Lagunak eta familia bezarkatzeko gogoa daukola dino, eta mona eta aitona ikusi nahi da bezala. Opariak gure kontu, Unas, eta espero lasterdanak bezarkatzeko aukera izango dozula. Enaitzeko jenetxea, 6 urte, Kim Furyren kotxea eta Freddy Night 5 nahi ditu. Ze arraio dira horrek? Puf, nire inglesa be. Kid Fury eta Friday Night 5. Baina horrela esan da oso ondo dago, klaro. Oinatz Etxaniz, 7 urte eta zer nahiko da honek? Koronavirus txarri hau bukatzia nahi dau ezer baino gehiago. Hori bai hori oparilla. Eta horretaz gain, eskalextria eta undir la flota jolasak nahi ditxuz. Eta bere anaia Paulentzako animalien traktorea eta birziklaketako kamioia. Izadi Derteano, 5 urte. Nahiko formala izan dela dio. Batzuetan guraso kasurik ez diola egiten, baina bere neba txikia oso ondo zaitzen du. Ez du jarri ze opari nahi duen, baina, sorpresatxu baten ugutzeu. Sergio Tistenko, 11 urte mando, Gabon zoriontzuak igaro nahi dituela dio, eta hurrengo urtea postasunez betea egotea. Maider de la Riba, 4 urtetxo, eta buseatzeko betaurrekoak nahi ditu. Eta neba Julen de la Ribak 2 urte besterik ez du, eta patrulla kanenanen jolasen nahi du. Axular Arrizabalaga, 4 urte, primera portatu da eta zamarreroen kamioia ekartzia nahi dau. Eta baitxa koronavirusa amaitzia. Ane Gerrekabeitia, 4 urte, Barbie, muñeken etxea eta makillajea nahi ditu. Gainera, aurten be, bizikletan ibiltzen ikesi dagoela dio. Aitor Gerrikabeitia, honepe 4 urtetxu bakarrik, kotxe teledirigido bat eta gomazko balak botatzen dituen pistola bat nahi ditxuz. Honepe, bizikletan ibiltzen ikasi dau aurten, txirrindulari bikaina bihurtuko dira Ane eta Aitor Nebarrebak. Ane Etxano, 8 urte, super ondo portatu da eta Lego Fresh nahi du. Eta Lea Etxanok ere ondo portatu da dio, eta dara denak oskaparaten dagoen kotxe bat nahi du. Ez du balio besteko edozein kotxe, dara denak uzibidau derrigorrez. Gaua Cerezo, 3 urte, iaz oparitutako txupetea oraindik ez da bela kendu dino, eta eskatzen daben gauza bakarra hurrengo urtean gu ikustea da. Seguro elkar ikusiko harina. Hurrengoa, Antxon Iglesias, 6 urte, oso ondo portatu da, eta guk erutetzegunaz konforme dagoela dino. Pia sorpresa dar bat egiten duen. Ane Legarreta, 6 urte,
Gure faltia somatuko da bela dino. Baitzak geupe zeuria, ane. Mozorro bat, koiartxu bat eta puzle bat nahi ditxuz. Unai Biota, 8 urte. Lego bat eta erlojua eta Porsche markako kotxea nahi du. Kaletik ibiltzeko. Eta seguru asko lagunen aurrean, arro goteko. Ani 600 baduko etorretzako. Nerea Biota, hau be etxe bardinekua, 6 urtetxu, josteko makina bat, albaitxari zentro bat, eta zongokuren mozorroa eta pokeball bat nahi ditxuz. Baina susta eta 8 urte. Gurasoa ikas askorik etzola hain, baina aurrengo urtein hobeto portatu eta kaso gehiago dala dino. Espero dut ala esatie. Errobea duen patinete bat eskatu dau. Bere anaia dan ekain sustaetak 4 urte ditxuz eta berabe askotan azarratzen da gurasuekin da anaiziagaz. Hobeto portatzen saiatuko dala dino berak, iagizadan, ekain, eta Transformers gorrilla nahi dau. Joseba Dolman, 5 urte bakarrik. Opari asko ekatzea eskatzen dau. Bomberun kamioe, kotxe karreraskue, trena, aiba, zema gauza. Nora Arrate, 5 urte oso ondo portatu da, eta bebe jorona nahi dau. Oso ondo portatu bada, opari jabe oso ona izango da. Ilargi Arrate, 2 urtetxu bakarrik. Ezin hobeto portatu eta pirriz da porrotzen, kantak eta bideoa nahi ditu. Ane Mendiguren, 6 urte, ondo portada eta opari hauek nahi ditxuz. Unikornioen disfraza, argazki kamara eta Karina eta Marinan liburua. Abigail Daniela Lazaro, 7 urte. Bere amona ez dau ikusi. Oso triste daula dino eta gogu dekola ikusteko. Bai, tranquil egon Abigail, laster ikusiko zute. Udane Akarregi, 8 urte, oso ondo portatu dala eta bebe reborn bat eskatu nahi dau. Geure kontu? Iraia Gualde, 8 urte. Hau oso ondo portatu da. Nancy, Barbie, Pinipon eta Ipoina nahi ditu. Zenba gauza, ia baten batetxakun azten. Oier Gualde, 3 urte bakarrik. Kamioia, Peppa Pig, sukaldeko jostailuak, plastilina eta argidu patinetia nahi ditxuz. Honepe, pilo bat jostailu nahi ditxuz. Laida Sesma, 8 urte. Bera neba ekainerekin burruk asko egiten dagoela esaten dago. Eta jostailu pilo bat eskaitu. Rainbow Andrakoa, Estudio de Uñas Glan, Nancy Maletín de Peinaus, La Ratita liburua, Hotel jostailua. Ai, amatxo, zema gauza, hau ez da maitzen sekulo be. Ba prepara, ekainepe idatzi deuzku, eta 5 urte bakarri daukoz, eta hainbat opari nahi ditxuz, pistola nerf eta balak, legoren zuaitz etxea, lantza teledirigidua eta legon zaldi bat. Ez dakinik astuan hainbeste gauza eraman alixango dugu zenik. Amaiur Marquez, urte bakarrik. Eta idazten ez dakizela esamak idatzin zokartie. Izoskizek asko gustatzen zakoz. Eta nola ez ba, izoskiak egiteko makini oparituko zegu. Zelako gozoak izoskiak. Urrengua, Argia Arrillaga, 6 urte eta pena handia ematen deutza aurten gu ez ikustia. Ba, klaro. Lasai, urrengo urtian elkar ikusiko garata. Patinak txiki geratu jakoz eta handiagoak nahi ditxuz. Erloju bat eta letra txikiz idatzitako liburu bat eta trikitrisa bat. Usue Arrillaga, 6 urte. Berak sekulo gure altzun ez tala jesarri dino. Lotzi motetzolata. Baina aurten gure falta handiz hartuko dau. Geupo bai berana. Eta patinak, erloju, atzeskola pintetako marguk, liburu eta gitarra bat eskatu dau. Amane Iturrazpe, 7 urte, egan egiten daben maitxagarria, pandaren zuaitz etxea eta olentzero, atento, behitxu zelako ondo hitz egiten doten inglesez. Little Life Pets, Rupples Fashion Wraps, nahi dau. Zer? Little Life Pets, Rupples Fashion Wraps. Ez dakizu zer dan ala? Bai, ados, urrengoa. Peru Iturrazpe.
5 urte, munduaren puzzlea, Playmobil bat, Rayo McQueen zirkuitua, Super Things suhitzaileak, Super Things Andrakoa. Opari guztiek honen izenak esati baino, banatzik itxiak kostatiate. Eta familia bere tipe, Paule Iturraspe, 3 urtetxu. Nancy, baina Uliena, bizikletien atzekua Pepa Argillagaz eta Joronez nahi dau. Zenbat opari etxe bardinian. Aine Zabaleta, honek ere 3 urte, eta oso ondo portatu da. Denda eta plantxatzeko plantxa nahi ditu. 3 urte besterik ez eta arropa plantxatzen. Zu bai etxean lagundu. Eta hemen, 2 batera, Paul eta Martina Telleria. 4 urte eta 1 besterik ez. Oso ondo portatu diraz bizak. Paulek obren zirkuito bat nahi dau. Grua, eskabadora, karretilla eta kaminoiagaz. Martinak beste zirkuitu bat. Albada, tren eta animalizekin. Klaro aldana ba! Duna Fururia, 8 urte, lagunekin eta familiekin ondo portatu da eta eskatutako kartzea espero dau. Baina ez du jarri zen nahi duen. Espero du gure opariak oso gustoko izatea. Etxe bere tipe, Kea Foruriak idazten deusku. 4 urte daukoz eta opari politxak jasotzia espero dau. Seguru baietz. Ibai Loizate, 4 urte, oso ondo portatu da eta patinetea, kaskoa, mendirako oinetakoak eta kotxerako errepidea nahi ditu. Eta urte bakarra duen Enara Loizatek ere idatzi digu. Panpinen kuna, kaskoa eta panpina nahi ditu. Etxe honetan bai ondo portatu dizela. Urrengoak, Eiart eta Aieko goiko etxea. Eta 3 eta urte bat besterik ez. Batzutan oso ondo portatzen dira, eta beste batzutan kilinkolo, baina saiatzen dira okerkeri larregirik ez egiten. Eta amatxuk eta aitatxuk esandakoari kasu egiten. Aurten bizikleta txikiak nahi dituzte, pedali bakoak, Eiartek gorria eta Aiekok baltza. Opariak ekartera joaten garen gabaz, janaria eta ardoa utziko digutela diote, zelako ondo! Amaren Zumaran, 8 urte, Lego, Ratitas Pesumidas 3. liburua eta kollar bat nahi ditu. Uste du ondo portatu dela. Uste duzu edo benetan ondo portatu zara? Espero baiet, ze kriston oparizek hartuko dituzu. Daniel Ramirez, 7 urte. Hau be, kilinkolon portatu da. Ai, ai, ai. Hobeto portatu birda gero, Tornado kotxea, Aqua Dragons, argidun kotxe zoroa, eta argidun bola barri bat nahi ditxuz. Baina oparitzen dutzagun edozerekin, posik egongo dala dino. Ia gustaten jatzu zen oparizak. Daniel eta Amane Quintanak ere gutuna idatzi digute. 3 eta urte bakarra dituzte eta oso ondo portatu dira. Daniele bizikleta eta kaskoa nahi ditu, eta Amane patinetea. Gainera, naporentzako, asanarozak eta gurentzako ardoa eta polboroiak gordeko dituzte. Ze ondo! Gozo, gozo! Listo! Ez daukagu karta gehia horik! Gehia nahi oso zala, napo gixajo, hainbesteo kargiaz ezingo da birjun inora? Ederto, bakarta guztiak irakurrita gero, opari dana prestaten hasiko gara, ontxe bertan. Bestela, ez gara zazoi zelduko lekitxora? Zelako ilusioa, orain txasiko gara biharrein. Ui, batan badeika daukau. Bai, nor da? Aupa zuek! Iñigito txapelpunk! Aiba, Iñigito txapelpunk! Iñigito txapelpunk, amen lekitxon gaur barijakua zeuekin amen. Begira zer ekarri doten gaur. Liburu musikatuak, 10 eta 10 kamiseta bebai. Begira, Mari Domingi, gu agertzen gara. Bai elegante be, eta horredan agutzako dira. Ui, Mari Domingi olentzero, zer esango dutzu eta ber, ez. Hone dira, sosketatzeko, zelekitxoko umeak, bidali dabez, beraien eskaerak, beraien gutunak olentzero, Mari Domingi, zeuentzako. Eta pentsadot, sosketa egitea, beraien artean. Horregatik ekarri dodaz. Mari Domingi da olentzero, Azkainerreak jaten ditugu. Mari Domingi da olentzero, eskua eta musutxu emo.
Bueno, atentos. Amen. Bueno, lehenengo eta bat, liburuak sosketatuko doaz, Eta gero, kamisetak. Orduan, papeltxuak hemen barruan dagoz. Lehenengokoa, a ber. Jon eta Iker Etxanobe, Mendieta. Zorionak, zuesarie lehenengokuak. Aupa! Badoia, bigarrena. Epa, bueno, hau izango da, hirugarrena. Daniel Goitia Erkiaga. Zorionak. Irakurri, dantzatu, abestu eta sentitu Euskal Herri Magikoa. Helene Pereira Murelaga. Aupa, Helene! Zuzara, hirugarrena. Gozatu. Gari Barainka Fernández de Arroyabe. Aupa, Gari! Beste ipuin liburu bat zuretzako. Aurdoia, bosgarrena. Iñiguito Txapelpunk! Ez, bai, txantxa. Mikel Ibarloza Etxebarria. Aupa, Mikel! Bosgarrena, Zuzara. A ber, azpiko bat. A ber, hartu modu azpitik. Buelta emongo dut zau, a ber. Asuntoari, jode, zema gutu, midali dozu, A ber. Udanea Karregi Rodríguez. Zorionak. Hemen dago zure izena. Aupa, Udane. Zema goia, 6. Zazpigarrena. Eiart eta Aieko Goikoetxea Aretxaga. Zorionak, zazpigarrenak zarie. Venga, beste hiru falta dira. Vuelta. A ver. Duna Foruria Goitia. Everybody! Hemen zagoz. Pentsaten do 8garrena zarela, Bederatzigarrena. A ver. Oier Gualde Laka. Zorionak, hemen zagoz, bai, amen. Eta azkana. A ber, putz, zuek. A ver. Joseba Dolman Elordieta. Aupa, Joseba! Hemen zagoz, begira. Fenomeno. Zorionak. 10 ipuin liburu musikatuak zeuentzako. Bueno, eta hon, kamiseten txanda. Hemen dago zue, gure superheroia, Napo handia. Bai, kamiseta zuzketatuko dodaz ontzen, orain. 10 bebai, 10 kamiseta. Gero zuek aukeratu, txetaia nahi duzuen, batzuk handia dira, beste batzu txikiak, baina, bueno. Bagoia, zaurrera barriro. 10 izen, 10 kamiseta. Peru, baina ze Peru? Peru itxurrazpe atxurra. Hemen zagoz, Peru. Zorionak, aukeratu gerozu nahi dozun kolorea, eta modeloa. Ekain Sesma Gorostiaga. Aupa zu, Ekaintxu, hemen daukazu. A ber, hirugarrena. Beñat Sustaeta Legarza. Zorionak, Beñat. 3. 7 falta dira. Oaz, a ver, vuelta. Mara Barainka Fernández de Arroyabe. Aupa, Maratxu. Zuretzako, beste kamiseta bat. 4. zara. 5. Oinatz Etxanit Castro. Aupa, Oinatz. Zorionak zuri bebai.
bost, beste bost. Antxon Iglesias Marquez, haupa Antxontxu! Hemen zagoz, bai, bitu. Antxon, bai, zuzara, Antxon, bai, amen. Beste basuretzako. Ai, lau falta dira. Xuban Garitagoitia Aretxaga. Haupa, Xuban, zelako izen polita daukazu, Xuban. Hemen zagoz zube bai. Xuban. Apa. Amaiur Marquesa Karregi! Zorionak Amaiur! Amen! A ber, bat, bi, iru, lau, bo, 6, 7, 8, bi falta, vuelta. A ber. Bueno, ja, hone bizak. Paul eta Martina Telleria Txurruka. Aupa, Paul eta Martina! Hemen daukazue zeuepe bai, zeuen kamiseta, joan ja, aukeratzen. Hemen, ditu, Napo, txikia handia zara, eta Napo maite zaitut gure superheroiak. Eta amaitzeko, Abigail Daniela Lázaro Alcántara. Aupa, Abigail! Beste kamisetatxo bat bebai zuretzako! Hemen zagoz, Abigail! Jarraitu magia egiten guztiok, Zuek zarie lekitxoko magoak. Bai kamiseta politxape! Txo, gorde ba niretzako. Ai, zelako kuadrilla handia, zagozi hauen barruan, sartun da, behitu zen matizen. Hemen zagozie, etxatzue tokau zeueri, ez. Baina, bueno, lasai. Lekitxoko denda, liburu dendetan, aurkituko duzue liburu magikoa, Gabonetako ipuinak, así que lasai. Eta, bueno, baina lasai, ze daukazue bai, denpora oraindik, idazteko zuen gutunak, Olentzero, Mari Domingi eta Napori, eta aldotzazu eskatu, bai kamisetak eta bai liburua. Eta opariak, klaro baietz, bai badakit, eskatu duzula bizikleta bat, eta zu, ze eskatu duzu, patinak, ondo dago, aukera ora. Ba bueno, hori, da bitartean, nik pentsaten dut, zue, Olentzero, Mari Domingi, zer, hasibiko zaria oparia prestatzen, egun magikoa oso gertu dago, Bai, ni da honeko hasinaz. Baitxan eube, ez dago denporari galtzeko. Ederto ba, jarraitu horrela, Olentzero, zube bai, eta gorantzian Napori, Bueno, agurtzen naz, ondo pasau gabonak, eta onak izan, Beste gauzatxu bat, oso pozik nago zuen marrazkizak enjo zuenak eta eskolan eta ikastolan, zelako marrazki politxak, zelako bideoklip magikoak godoten zeuen marrazkiakaz. Eskerrik asko, munduko magoak zarie, bezarkada erraldoia, haupa zuek! Gero arte hain egitota Mari Domingi, nik hemen segitzot oparize batzen, eta ikusiko gara gero. Eta zueri beste dan hori, egu berrion eta urte barrion, da dator urtein ikusiko gara, hobeto badatoz da gauzak. Bueno ba, Olentzero, Iñigito, ni jarretxuko toparizak batzen politxo ipiniko doraz, eta zueri dan hori, Gabon zoriontzuak, urte berrion bat, eta mila mozu!